Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, gonbidatu desberdinak izango ditugu hemen gurekin platoan. Lehenik eta behin, Nafarroako erizainen elkargoko Isabel etorriko da. Ondoren, Fernando Barrena eurodiputatua. Eta azkenik, Iker eta Marcela Nupeko ikasleak. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusten hasiko gara. Diario de Noticiasen titularra, Peralta astebetez konfinatuta egonen dela da, Nafarroako kasuen batazbestekoa boskoitzean. Gainera, amiantoagatik gaixotu zen langile bati 287.000 eta 257 euroko kalte ordaina ematera zigortu dutela ere jakinarazten du azalean. Baita Nafarroan, kamioien Europako kartelaren aurkako lehen kondena eman dela ere. Bestalde, telelana, borondatezkoa, itzulgarria eta gastuak enpresaren kontura izan behar direla jasotzen du azalak. Kirolarekin lotuta, Pogakarren elikadura nafar batek zaintzen duela azpimarratzen du gaurko Notiziasek. Eta amaitzeko, Iruñeak, hilaren 25-etik, liburu azoka historiko bat jasotzen duela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Peraltako positiboen igoerak herria bihartik ixtera behartzen duela da. Argazkian jesa ageri da, gutxieneko urarekin. Horretaz gain, denboraldi honetarako imsersoko bidaiak bertan behera utzi direla jakinarazten du. Gai aldatuz, Tafallako saihesbideak egunero 1.400 ibilgailu erdigunetik aterako dituela aipatzen du. Bukatzeko, kiroletan osasunak dagoeneko 7.807 bazkide dituela azpimarratzen du, eta Nafarroako kirol jokoen etorkizuna aztertu. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, bigarren olatuko 85 heriotzek krisia egoitzetan kokatzen dute. Argazkiaren bidez, Mikel guztion memorian dagoela aldarrikatzen du. Gainera, Baionan kalean bizitzen emakume bat zendu dela jasotzen du, etxegarairen ordenantzak piztutako eztabaida puri-purian denean. Bestalde, Madrilen egoerari buruzko kronika ere eskaintzen du gaurko garak. Horretaz gain, Trumpen, Txinaren eta Homeren aurkako hauteskunde arremetida azpimarratzen du. Gai aldatuz, zerbitzuen sektoreak uztail gogorra izan zuela aipatzen du, ostalaritzaren gainbeheragatik. Eta amaitzeko, zinemaldiaren harira, In the Dusk filma aritzen da, eta Itziar Ituño aktoreari ere tarte bat eskaintzen dio. Berria ikusiko dugu. Titularra, Madrilek 40 aldia 10 egunetara murriztea erabaki duela da. Argazkiaren bidez, espetxeetako heriotzaren mina nabarmentzen du. Gainera, beste bigarren irudi batean, NBR-en batzar nagusia ageri da eta 75. urteurrenean hitzaldi grabatuak nagusitu direla aipatzen du. Bestalde, Baionan etxerik gabeko emakume bat hilda topatu dutela jasotzen du egunkari honen gaurko azalak. Baita, 3 nerabetik 2 pornografia nahiko maiz ikusten dutela ere. Kiroletan, Bidasoak Europako Ligan errenta itxaropentsua hartu duela nabarmentzen du, eta bukatzeko zinemaldiaz ere aritzen da. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Azkoien konfinatuta dagoela da, Nafarroako batezbesteko eragina boskoiztuta. Horretaz gain, Arrotuk udazkenean doako 20 proposamen baino gehiago eskainiko dituela aipatzen du. Eta azkenik, beste 7 eskola talde itxialdian daudela jakinarazten du. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Etxaurin, iraila osoan zehar eska daitezke euskarazko udalekuen diru laguntzak. Baldintza eta informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke. Horretaz gain, igande honetan irailaren 27an, genero indarkeriaren aurkako estatu ituna den antzerkia egonen da Etxauriko udalean. 2 emanaldi eginen dituzte, bata 6etan eta bestea 8etan. Sarrera librea izango da edukiera bete arte, baina hala ere, lehenagotik erreserbak egiteko aukera dago e-mail eta WhatsApp bitartez. Galargoko zendean ere, udalak kultur, kirol eta euskarazko jarduerak antolatu ditu ikasturte berrirako.
eta hauetan izen emateko epea irailaren 29 arte egonen da zabalik 012 telefonora deituz. Iruñarekin bukatuko dugu. Iruñeko udaleko hezkuntza, herritarren partaidetza eta gazteriako alorrak gazteriaren mahaia deitu du gaurko, arratsaldeko 6 aurrera. Partaidetza prozesu honetara gazteriaren etxean egingo dena 37 pertsona gonbidatu dituzte eta horietatik 23 gazte elkarteen ordezkariak dira. Gai zerrendako puntu batean aztertuko da herritarren sektore honek nola bizi dituen pandemiak eragindako ondorioak eta COVID-19aren kontrako borroka. Gaurko bileraren gai zerrendaren arabera, gazteriaren mahaia eratu ondoren landuko da organo honen funtzionamendua jada indarrean dagoen herritarren partaidetza arautzen duen erreglamendu berrira egokitzea. Hurrengo puntuak, galde eskeetara igaro baino lehen aipatu egiten du Iruñeko gazteak nola pandemiari aurre egiten ari diren, eta nola bizitzen ari diren bere ondorio sanitario eta sozialak. Eta gaia aldatuz, irailaren 30ean amaituko da epea bertsopaper lehiaketara lanak aurkezteko, eta urriaren 16ean poesia eta narraziokoa, biak ala biak euskaraz. Partaideek pamploneskultura.eus webgunean aurkeztu beharko dituzte lanak eta datuak. Nafarroan jaio edo Nafarroan bizi diren egileek hartzen aldute parte. Lanek gai librekoak izan behar dute, jatorrizkoak eta argitaratu gabeak. Halaber, lanak udaleko erregistro orokorrean, erregistro osagarrietan edo indarra duten legeek aurreikusitako edozein bideren bitartez aurkezten ahalko dira. Horretarako, lanaren kopia bat sartu beharko da gutun azal itxi batean. Gutun azalaren kanpoko aldean lehiaketaren izena, obrarena eta modalitatea idatzi behar dira. Barnean, bigarren gutula azal bat sartu behar da, itxita. Kanpoan, lanaren izena idatzita, eta barnean, egilearen datu pertsonalak jasotzen dituen orri bat. Iruñeko udalak, Nafarroako bertsozaleen elkartearekin elkarlanean sustatutako Iruñako lehenengo bertsopaper lehiaketak 3 kategoria ditu, eta horietako bakoitzean 3 sari. Bertsoen doinua zehaztu beharko da. C kategoria 2002an edo lehenago jaiotakoei zuzentzen zaie. Lan bakarra aurkezten aldute, gutxienez 12 bertsokoa eta gehienez 20koa. Lehen saria 1.500 euro izanen da, bigarrena 1.000 eta hirugarrena 500. B kategorian 2003 eta 2006 artean jaiotakoek hartzen aldute parte, eta gehienez 3 lan aurkezten aldituzte, 4 eta 8 bertso artekoak. Kasu honetan lehen saria 350 euro da, bigarrena 200 eta hirugarrena 150. A kategoria 2007an edo ondoren jaiotakoei zuzentzen zaie, 2 bertso gutxienez eta 4 gehienez idatzi beharko dituzte. Lehen saria 150 euroko kultura bonua izanen da, bigarrena 100 eurokoa eta hirugarrena 50 eurokoa. Gehienez, 3 lan aurkezten ahal dituzte. Eta egile berriendako euskarazko literatur lehiaketaren 30. edizio honetan poesia lanak edo narrazioak aurkeztu daitezke. Poesiaren kasuan lanek 200 bertso izan beharko dituzte gutxienez, eta narrazioan gutxienez 15 orrialde. Lehiaketak 3 sari banatuko ditu modalitateko, 2.500, 1.000 eta 500 eurokoak. Gainera, epaimaiak 250 euroko 4 aipamen eman ahalko ditu, lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, horiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira. Bere izenpean, bakarka literatur liburu bat baino gehiago argitaratu duten egileek ezin dute lanik aurkeztu. Ez dira muga horren barnean sartuko aldizkarietan, kazetaritza komunikabideetan edo izaera kolektiboko argitalpenetan argitaratutako parte hartzeak edo kolaborazioak. Ez da literatur lanen itzulpenak ere. Lehiaketa honetako aurreko 2 ediziotan modalitate berean lehen saria jaso dutenek ezin dute berriro parte hartu modalitate horretan. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, fronte batek aldaketa eragingo du arratsaldean. Goizean, hegohaizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin mendi inguruetan, eta tarteka hodeiguneak nagusituko badira ere, une askotan ostarte politak irekiko dira. Temperatura maksimoak beste gradu pare bat igo daitezke, batez ere ipar partean, eta 25 edo 26 gradu ingurukoak izan daitezke. Arratsaldean, haizea mendebaldera edo ipar mendebaldera aldatuko da, kostaldean bolada gogor batzuekin, eta zerua lainotuta geldituko da. Tarteka zaparradak botako ditu, batez ere ipar partean, eta baliteke lekuren batean ekaitzak jotzea.
Bihar, ostegunean, giro goibela izango dugu eta tarteka zaparradak botako ditu, batez ere kantauri isurialdean. Ipar partean, zaparradak ugariagoak izango dira goizean eta batez ere arratsalde gau partean, eta baliteke lekuren batean ekaitzak jotzea. Hegoaldean aldiz, euri zaparradak sakabanatuagoak eta ahulagoak izango dira. Tenperaturak behera egingo du eta maksimoak 20-22 gradu ingurukoak izango dira. Eguneko tenperatura minimoak gauean neurtuko dira. Goizean, haizean mendebal edo ipar mendebaldetik finkatuko da, eta egunak aurrera egina ahala indartuz joango da. Arratsalde gau partean, kostaldean boladaka gogor joko du. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1929ko irailaren 23an Sigmund Freud, Austriar sendagilea psikoanalisiaren sortzailea hil zen. Gainera, irailaren 23an ere, baina 1956an Iñaki Perurena, Leitzar harri-jasotzailea eta telebistako aktorea jaio zen. Horretaz gain, 1973 urtean, Pablo Neruda, txiletar poeta, 1971ko literatur Nobel saria hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 14 urte, 2006an, Malcolm Arnold, Britaniar konpositorerik garrantzitsuenetakoa, bai zinemarako musikan baita musika formalean ere hil zen. Orain, Nafarroako erizainen elkargoko Isabel dugu hemen gurekin platoan. Kaixo, Isabel. Kaixo, arratsaldean. Zer moduz? Ondo. Bai, nola ari zarete bizitzen egoera hau? Bueno, berri zen martxa hartzen, esango nuke. Moldatzen ari zarete ala? Bai, moldatzen. Udara lasaiago izan da,
Baina, bueno, genekien aiatuko zala eta kasuak igotzen ari dira, da zizke moldatzen eta antolatzen pixka dana. Etorriko dana presekitzeko bai. Eta, bueno, zuek ere web orri bat, prestatu duzu pixka bat aurrei zuzendua, patrulla COVID deitzen dena, eta nola sortu zen hau sortzeko ideia? Bueno, ikusten genuen edo somatzen genuen lagunen artean eta ze larri ikusten zen egoera eskolara bueltatzeko. Eta guraso gehienek etzekiten nola antolatu ze gauza ziren importanteak, ze maskarilla mota, motxilan zer jarri, ordutegiak dana, eta horri erantzun txiki bat emateko asmoarekin sortu zen webgune hau. Gure ideia izan da, jakin-mina asko dago COVID inguruan, baina askotan non aurkitu eta aurkitzen duzuna ona edo egokia dela jakitea ez da erresa. Orduan esan genuen, dana webgune baten jarriko deu eta umei trebatzeko behaien hizkuntza erabiliko deu eta orduan jokuetan eta hasi ginen pentsatzen da hola sortu zen. Eta zer aurki daiteke webgunean, ze informazio mota dago? Bueno, daude 4 atal. Lehenengo atalean dia jokuak, umentzako jokuak, 6-12 urteko umentzako gutxi gora bera, eta hor badira, joku ezberdinako haingoz bidare, baina, hortan egia, bai. Gero, jokuen ondoren badago quiz edo behaien jakin-mina nolakoa izanen jakiteko, quiz edo konkurso edo bata, orduan galderak egiten dizkiegu eta behaiek erantzuten dituzte. Adinen arabera, badira. Gero badago ipuin bat, baita oso ipuin politia ze kontatzen du ume karlan eskatila bat, jakin-mina handia daka eta alako gau baten bere guraso, bere aitaren batan topatzen ditu bi birusak eta beraiekin nazten da elkarrizketan eta ulertzen du nola diabirusak, nola sortzen dira, nola hasitzen dira eta nola desegin daitezken eta COVID epidemia pixka kontrolatu ez. Hori da bigarrengo atala, badago gero beste atal bat beste adibidez webguneak, bloga edo informazio gehiago hor elkartuta. Eta gurasoentzako badago ere materialik hor? Bai, badago material simplifikatua oso erresa ulertzeko, badakigu, gu erizainak izan da, hor sartzen bagara testuak eta oso simplea dira, baina azkenen guk idei zehatzak, motzak eta erresak ulertzeko eman nahi ditugu, eta orduan badira hor taula batzuk, eta ideia motza, laburrak, erresak, eta dana erresteko gurasoei kurtso hasiera eta ikaslei eta irakaslei ere pixkate. Eta zeintzuk dira horrela mezu garrantzitsuenak edo kontutan izan behar ditugun gauza garrantzitsuenak momentu honetan? Garrantzitsuena da maskara ez kentzea eskolan, jateko edo amarretako hartzeko edo bazkaltzeko kendu behar da. Orduan, kentzen duzun bakoitzean distantzia mantendu, gero berriz ipini eta beti eskua garbitu. Eskuaren garbiketan, nola izan behar da, zein momentutan, hortan ere asko lantzen da. Eta zer nolako harrera izan du web orri honek? Momentuz erabiltzaileek zer esan dute edo jende asko erabili du? Nik uste oso harrera ona izan duela. Hasiera da, baina jarraitzaile asko ditu. Ez dakit espero genuen edo ez genuen horren besteko harrera espero. Igual zaiena da mantentzea. Hoxe, mantentzea. Nik uste harrera ona izan da, mezu erresa da, umentzako jolastea behaien hizkuntza da. Behaiek jolasten ikasten dute gehiena, erresa ite zaie eta irakaslei ere. Eta gainera, ez hemen bakarrik, baina munduko beste toki batzuetan ere
sartu da jendea, ez, web orri honetan? Bai, badago oso idei polit bat, eta jarri genuen munduko mapa bat, ikusteko pixkat webgune honen ideia ere, eta dala taldean egin behar ditugula gauzak, bata bakarrik ezin duela ia ezer lortu, baina taldean gabiltza eta talde lanen egiten badugu, hori aurrera dijoa da. Orduan mapa osoan ikusten duzunen, ez dakit estatu batuetan, ez dakit zenbat jendea sartu den, edo Amerika hego partean, edo ez dakit Noruegan goian beste batzuk, Afrika aldean, oso polita da. Hori bai ez zenutela esperoko, ez? Ez genuen gutxi batzu lagunak eta kanpon ditugun laguna bai sartuko ziren, baina horren besteko guretzako arrakasta ez genuen espero. Eta web orria hizkuntza desberdinetan duzue, ala? Bai, oraingoz erderaz gehien bat, euskera nahiko aurreatuta dago, eta saiatuko gara behintzat sarrera eta mezu orokorrenak ingeleraz eta alemaniz jartzen. Orduan, oraindik zabiltzate hor lanean, ez, guzti honekin? Bai, web egunetik egunera aldatzen dijoa, bai. Saiatzen nahi joku berriak, hizkuntza, idei berriak sartzen, 6-12 urteko umek sartu daitezke, baina, ja baditugu idei batzu beste beste joku, beste gauza batzu, pixkanaka jungo gea. Orduan, noiz arte jarraituko duzue web orri honekin? Ez dago, ez du? Ez daukagu epe bat jarrita. Gu presupuesto txiki bat jarri genuen, badago irekia edo nor lagundu nahi badu, deitu edo mezu bat bialdu eta guk erantzungo diegu, eta pixkat diru horrekin eta aiatzen den diruarekin, mantendu eta jarraitu. Aldeon guztia behintzat. Zuen helburua izango litzateke ez, ahalik eta pertsona gehienengana heltzea? Bai. Informazio behintzat. Bai, eta praktikoa izatea. Informazio asko dago eta lortzea benetan beharrezkoa eta ona dana oso importantea da baita. Eta orain ikasturtea hasi dela, nola iruditu zaizu hasi dela, somatu duzu ez dakit aldaketaren bat eta zerbait? Webgunean edo... Ez, erizain bezala esan. Bai, klaro. Nabaritu duzu. Klaro, nabaritu dugu. Bai, ze udan azken finen etxetik kanpo gare. Atera ahal izan garen bitartean, etxetik kanpo ibili gea. Eta bai mendian, hondartzan edo, hirietan bertan, baina kalen. Oain eskolan leku itxitan sartu gea. Oaingoz lehioak irekita daude. Baina, ez dakiku noiz arte. Tardon leku itxitan sartzen garen ainean eta gainea gure zirkuloa zabaldu den ainean, klaro, lehen pertsona gutxiagorekin ibiltzen ginen. Hoxe, eta horrek kontaktu gehiago, ohitura berriak hartu behar dira, etxetik ateatzakoan, etxera iatzerakoan, eta ohitura horiek hartu arte, nabaritu dugu kasu gehiago, ardura gehiago, guraso asko oso arduratuta daude, bai. Eta geroz eta gehiago, ez, suposatzen dut agian? Bai, geroz eta gehiago, behintzat hasieran, gero mantendu ingo da pixkat, baina, udazkeneko birusak eta bertan dare, aiatuko deia baiek ere, eta, ingo de baldeuna, bai. Orduan, gomendagarria da, ez, ahalik eta jende gehien webgunean sartzea eta han dagoen informazioa kontutan hartzea. Bai, gainean erresa jartzea saiatu garelako eta nik uste ulertu daitekela oso erraz eta ez dira gauza komplikatuak. Taula gauzak nolaiteko, jokuak ordena mantentzeko, ez dakit, ondo pentsatuta dago eta nik uste praktikoa benetan dela eta ahalik eta jende gehien sartzen bada, ohiturak hartuko ditugu azkarrago eta mantentzen ditugu udazken eta negu osoan. Batzutan badirudi ez pixkat erlaxatu garela, ahaztu ez, baina ez dugula kontutan izaten. Bai, eske zaila da denbora guztitan halako tensioa mantentzea. Ulergarria da, egon geha ez dakizen bat hilabete etxen sartuta, baina normal da kale ertetzeko
gozamena sentitu nahi izatea, lagunekin elkartu, kuadrillak, aspaldian izan gabe, familia, dana, eske normala da. Gaur noituratu behar gara ez, nolabait txipa aldatu eta kontutan izan, eta arau guztiak eta neurri guztiak bete. Hoxe, 21 egun gauza bat errepikatzen duzunen, esaten hori da, ja, hori barneratzen duzula eta ja gaizea pentsatu gabe egitea, ez da? Ba, bueno, hortan nahi geha. 21 egun baino gehiago, ez? Dara mazkigu gehiago. Bai, baina, karo, oain arte, udan, kalen, aber nola behar genuen, etxaiatzen ginenen supermerkatutik, lanetik, ez dakize, baina oain ja, beste gauza bat sartu da, eskola. Eta eskolatik kanpo kirola, eta oindik ez dugu ohitura hartu. Ja oain bai, 21 egun da, badira eskola azizare zenetik, gutxi gora bera. Nahin joango dira ez, erronka berriak ere sortzen, denborak aurrera egin ahala. Eta zuek prest zaudete datorrenari aurre egiteko? Bueno, prest gogokin pixkanekatuta baita, baina, aurrein behartzaio, azizke aurrera. Ondo deskantzatu, ondo pentsatu, lagunekin kontrastatu pixkat eta aurrera. Ez dakit ja, bukatzeko, ez dakit zerbait ahaztu zaigun esateko, ala besterik gabe ez gogorarazi gogorriarena, eta gero ez dakit agolku garrantzitsuren bat eman nahiko bat zenu momentu honetan ez, egin behar ditugunak edo egin behar ez ditugunak. Ez dakit errexena, baina distantzia mantentzea, umeetan zaila da, baina, azken finen behiek ere ikasten dute eta egingo dute ongi seguro. Denbora pixka bat eman behartzaile, baina egingo dute ongi. Lasaitasun pixka bat denon aldetik, eta distantzia, maskarilla, eta eskuk eta gainazalaren garbiketa importanteena. Eta azten bazaizkigu ez, patrullako biden gogorian oso errez eta simplea zaudeta. Gugunean sartu eta oso erraz ikusten dia nola daren atalak, eta sartu, ikusi, badago aukera ere idazteko, eta gure erantzuna jasoko dute, alde honen hainean behintzat, erantzuna jasoko dute. Gainera berritzen joango da pixkanaka emetik aurrera ere. Hori da gure asmoa, bai, gogokin. Mila esker, Isabel etortzeagatik, tamen berri emateagatik, eta animo asko. Mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, Fernando Barrena, Euskal Herria Bilduko europarlamentaria dugu, hemen gurekin. Kaixo, Fernando. Bai, atzaldean. Zer moduz? Ondo beharko bai. Duela gutxi itzuli zinen Lesbosetik, ez da? Duela biegun? Bai, igande honetan. Eta zer moduz izan da, esperientzia hori? Esperientzia interesantea izan da, dudik gabe, baina oso gogorra, ez? 4 egunetan egin behar izan dugulako joan da etorria, eta gainera bertan emandako 2 egunetan aukera izan genuelako bai errefuxiatuekin, zein kanpalekuetako arduradunekin, bertako gobernuz kanpoko erakundeekin ere egoteko, gobernadorearekin. Orokorrean oso agenda zabala izan genuen, eta neke fisikoari ere, neke emozionala edo gehitu egin bezaio, benetan lehen komentatzen izun bezala, gutxi gora bera irakurri duzulako zer gertatzen ari den, zer dagoen, baino iritsi eta ikusi arte benetan izugarria da. Orduan, esperientzia ere gogorra izan da. Bai, gehien bat gogorra alde batetik errefuxiatuak dauden baldintzak negargarriak direlako, esperientzia lazgarriak kontatzen dituzte.
Eta gero bestetik, aitortu behar da ere alde honean jende konprometitu asko aurkitu dugula, bere denbora eta beraien bizitzak ia ematen ari direnak errefuxiatu horien egoera hobetu aldera, bai adibidez aholku legala ematen duten abokatuak eta taldeak, edota, zaporeak bezalako Euskal Gobernuz kanpoko erakundeko bezalako jendea hor dabilena, egunean 4.500 otordu bero ematen, eta sekulako lana egiten dute, eta horri esker behintzat biziraupen terminotan hitz egiten ari garelako modu batez o bestez ziurtatu egiten da, eta lan hori ordain ezina da. Eta zein izan da pixkautan aurkitu duzun egoera, gehien ezakit harritu zaituen alagian, gehien eragin dizuna? Jende askorekin egon ginen eta mundu guztiak kontatu nahi dizu bere historia ez, baina orokorrean esan daiteke gehien bat erreparatzen badiogu bertan dauden errefuxiatuen jatorriari, gehienak 70% inguru esan ziguten, badatu zela Afganistandik eta gero beste 30% edo Ertafrikatik, Kongotik hain zuzen, Kongoko zonalde hortatik. Beraz, pentsa, adibidez, Afganistandik datorren horientzat, sekulako bidaia egin behar izan dutela, oso baldintza txarretan, gehiena oinez, baliabiderik ez daukatelako, eta erreparatu duzu mapari Afganistan non dagoen. Afganistan estatu handia da, Afganistan zeharkatu, gero Iran oso pasatu egin behar da, Turkiara iristeko eta Turkia eskuin ezker zeharkatzeko milaka kilometro dira, ez? Beraz, sekulako ibilaldia batzuei eta familiakin, umeekin eta baldin badoaz urte bete edo hartzen diena inkluso, eta beraiek iristen dira Turkiako punta hortara, pentsatzen dutenean horrea Lesbos hor dagoela eta Lesbos Grezia denez Europar Batasunera iristen direla, batean sartu egiten dituzte horrelako kanpalekutan edo kontentzio kanpalekuak deitzen diren horietan, ez? Batek esaten zigun, bidaia honetan denetik gertatu egin zaigu, zeren gertatzen dira bortxaketak, gertatzen dira lapurketak, gertatzen dira erasoak bidean, eta hori guztia gaindituta daukatela uste dutenean, aurkitzen dira oraindik ere bidaiaren parte txarrenarekin, horrera iritsi, eta lehen Morian, orain Karatepe izeneko kanpaleku berrian, oso egitura provisionaletan sartzen dituztelako, Laumanta, Laugazakin, baina behintzat orain kanpamendu berri hortan adibidez ez dago ez argindarrik, ez dago ez urkorronterik, 50 komun kimiko horietakoak 10.000 pertsonarentzat, eta gainera oso kokapen zailan bertakoek, lesbosekoek esaten zigutelako aukeratutako kokapena ezin zela okerragoa izan, justo itsasertzean dagoelako, ipar haizeak, lokatz bat udaran, neguan, lokatz bihurtu egiten den eremu batean, baldintzak ikaragarriak. Orduan, kanpo honetan egin dutena izan du da planteamendu kontrolatuago bat egin, eta beraz, erabaki egin dute kanpalekua oraingoz behintzat erdi itxia izatea. Zer gertatzen ari da, hor iristen diren gehienek nahi dituztela martxan jarri asilo eskaerak, prozedura legal bat, ez? Eta beraz, asilo prozedura bat martxan jartzeko, behar duzu jakin zer egiten ari zaren, legeak zer dioen, aholku legala behar duzu. Eta hortara dedikatzen diren gobernuz kanpoko erakundeak, badira batzuk laguntza legala ematen dietena errefuxiatuei, erakunde horiek ez daukate sarbiderik kanpalekura. Beraz, hasiera honetan, beraien bezero berri diren horiekin bideokonferentziaz egiten ari dira gauza horiek, eta pentsa, baldintza horietan iritsi, baldintza horietan bizi, itxiak, eta nik uste dut hori ez dela modua prozedura legal bat martxan jartzeko arrakasta minimo bat izateko, ez?
Beraz, egoera oso gogorra da, eta gogorrena da, ondagoen jendeak benetan itxaropen eskasa daukala etorkizunari begira ez. Moriako egoera txarra bat zen, oraindiko okerragoa da guztia. Bai, bueno, Morian 3.000 eta piko lagun sartzen ziren, baina Moriaren inguruan, The Jungle deitzen zuten eremuan, 26.000 pertsona bizitzera iritsi ziren, ez? Txabolatan, xaflakin, kartoiekin egindako txabolak, pentsa zen nolako baldintzetan, ez? Pentsa okerrena eta segurazki motze geldituko zara. Eta hain zuzen, segurazki sutea horregatik gertatu egin zen, ez? Bertan jasaten zen egoera ezinezkoa zelako eta horrela lehertu egin zen. Guk ikusitakoaren arabera, nik uste dut, esan daitekela Moriako sutea eta gero ulergarria dela azpiegitura bat eraikitzea modu behin-behinekoan, ez? Kale gorrian gelditu diren horiek guztiak hartu eta atentzio minimo bat eskaini ahal izateko, ez? Baina hori ez da inondik ere irten bidea. Guk ikusi genuena izan zen, han azpiegitura, kanpaleku berrian, Karatepen azpiegitura berri bat eta azpiegitura sendo bat irekitzen ari zena, lur mugimenduekin, errekurso asko sartzen ari dela eta itxura baduela hori egonaldi luzeak emateko kanpaleku bihurtu daitekela. Eta, bueno, azken astean, Europako Parlamentuan komisioko presidentak Ursula von der Leyenek esan zuen bezala, Europak ez du Moria berririk behar. Europak behar duena da hor dagoen jende guztiari irtenbide bat ematea eta horrek eskatzen du bertan dauden pertsonak ahalik eta azkarren prozesatuak izatea, jasotzea behar duten osasun arreta eta denetarikoa, eta gero beraien asilo eskaerak hain zuzen aurrera eramatea eta bidaltzea beraiek gogoko duten estatu kidera, ez? Inork ez duelako han geratu nahi, denek helburu daukate iristea, familia edo lagunak edo erreferentziak dauzkaten Europako estatuetara, ez? Eta hortarako ezinbestekoa da korredore seguruak irekitzea, jende horrek bidaia hori, bidaiaren bukaera egin ahal izateko, ez? Aste honetan, Europako Komisioak eramango du parlamentura migrazio itun berriaren lehenengo zirriborroa, ez? Edo mahaigaineratuko du. Eta espero dugu eta nahiko genuke paktuak, gehien bat Dublingo konbenioa da hor dagoen erregulazioa esaten duena asilo eskaerak tramitatu egin behar direla errefuxiatua iristen den Europar hori da Batasuneko lehenengo estatuan, eta beraz sortzen dira tapoi horiek, ez? Hori aldatzea eta korredore seguru horiena erregulatu beharra nabarmen geratzea paktu berrian, ez? Baina, ez dakigu, oraindik ere ez dakigu ze eduki etorriko diren, eta guk behintzat bai ni bezala, Bilduko eurodiputatu bezala, eta gu integratuta gaudean, Europako Ezkerraren taldean, borroka egingo dugu hain zuzen, migrazio paktu berriak aitortu dezala migratzeko eskubidea eta aitortu dezala errefuxiatu guztiek Europan bizitzeko duten eskubidea eta eskubide horren bermea. Hala ere, zenbait estatuk ez, honen aurrean ez dute erantzun positiborik emango. Hori da arazoa, ez? Antzaudela oso erreza da Europar Komisioa madarikatzea eta esatea Greziako polizia eta Greziako gobernua ze gaiztoak diren. Eta segurazki horiek badira arazoaren parte, ez? Gehien bat Europar Komisioa azkeneko urte hauetan aplikatu duen migrazio politika inhumano izateaz gain erabateko porrota izan delako, ez? Baina ez dugu ahaztu behar Greziako estatua behartuta sentitzen baldin bada errefuxiatuak bertan mantentzera eta ez uzten Europara sartzen, Europa kontinentera sartzen, hori dela hain zuzen estatukideek zituztelako errefuxiatuak hartzen. Eta beraz, gu horregatik ari gara esaten politika berri bat, migrazio politika bat beharrezkoa dela,
estatu guztiei errefuxiatuak hartzeko kuotak ezarriko dizkiena, bete beharreko kuotak ezarriko dizkiena, eta ez azkeneko aldian egin zuten bezala, kuota batzuk jarriaz, baina gero azkenean inork bete ez dituenak. Uste dut Alemania dela kuota hura bete egin zuen bakarra, eta momentu honetan Alemania izan da, estatu bezala, errefuxiatu gehiago hartzeko prest atera den estatu bakarra, ez? Baina, mekanismo horiek jarri egin behar dira eta estatuak behartu. Horren inguruan modan dagoen azken terminoa da derrigorrezko elkartasuna. Badakit derrigorrezko elkartasuna pixka bat termino bezala kontraesankorra dela, ez? Baina esan nahi duena da azken finean migrazio arazoa ez dela Greziarena edo errefuxiatuak iristen diren lehen estatuarena, baizik eta Europa osoak badaukala arazo bat, eta beraz Europar estatu guztien artean adostu egin behar dela horri nola egiten zaion aurre, eta bakoitzak hartu behar duela erantzukizun horren arabera dagokion kuota. Eta estatu bat derrigortzen baduzu kuota bat, ez, errefuxiatu kuota bat onartzera, horrek ere arazoak suposatu ditzazke, ez? Ez ditzazke ere arazoak bai... Ukatu egiten bada, bai, baina Europar Batasunak badauzka mekanismoak hori indarrean, erabaki hori indarrean jartzeko eta errespetatzen dela ziurtatzeko, nahi izan ezkero. Eta Batasunaren trataduaren 7. artikuluak esaten du vinkulanteak diren, lotesleak diren, erabakien aurrean estaturen batek uko egiten baldin badio bere erantzunkizunari, edota ez badu betetzen Europar Batasunaren oinarri den printzipioren bat, direla giza eskubideak, direla mugen transito librea eta beste oinarri fundatzaileak, artikulu hori aplikatu dakiokela eta ireki daitekela prozedura bat bere kidetza bertan bera uzteko Europar Batasunan. Momentu honetan, 7. artikuluaren prozedura hori irekita dago Poloniaren kasuan bi arazorengatik. Bata botere judizialaren independentzia faltagatik, ikaragarria da, zeren Polonia momentu honetan epaileak, Auzitegi Goreneko epaileak gobernuak zuzenean izendatzen ditu, eta denak dira afiliazio politiko jakin batekoak, eta gero bestetik Polonian momentu honetan agintean dagoen alderdia da oso eskuin katolikokoa eta oso atzerakoia beraz, eta hain zuzen komunitate LGTBI-ren kontra oso gogorari da, eskubideak zapaltzen, eta izugarrizko astakeriak egiten askatasun sexualei dagokienean, ez? Eta beraz, hor dago 7. artikuluaren aplikazioa irekita, eta auskalo zer gerta daiteken. Hori bera, erabili daiteke kasu honetan, errefuxiatuak hartzeko prest ez dauden estatuekin. Suposatzen da ez, momentu honetan saiatu behar garela agian Europa gehiago batzen, eta halako gauzek ez, kontrakoa eragin dezakete. Bai, baina nik uste dut azken finean hori da funtsean honen guztiaren ondoan dagoena da Europar proiektuaren inguruko desberdintasunak eta hor dagoen eztabaidan, ez, batzuk eta badutela jarrera bat azken finean integrazio prozesua azkeneko faseraino eraman nahi dutenak, hori da, integrazio politikoraino, ez, momentu honetan Europar Batasuna ez da integrazio politiko bat, eta horrek suposatuko luke gobernu baten funtzioak beteko lituzkeen esparru instituzional bat edukitzea, suposatuko luke Europako Parlamentuari funtzio legegileak eta bestelakoak ematea, zen gezurra badirudi ere Europako Parlamentua da, esango nukenik, munduko parlamentu bakarra funtzio legegilerik ez daukana, ezin du legerik egin, eta hori lotsagarria da, nire ustez. Eta gero bestetik badaude beste batzuk, ez, momentu honetan politikoki eskuinean edo Trumpen helburuekin, ez, alineatu egiten direnak eta esaten dutenak antiglobalistak ditzen diren horiek, orain esaten ari direnak, atzera egin behar dela, ez, integrazio prozesu horietan, batze prozesu horietan, eta estatu bakoitzak berreskuratu beharko lituzkela, kasu honetan adibidez, Europako instituzio horiei utzitako botereak.
Orduan, azken finean hori ere jokoan dago. Ze Europa nahi dugun, proposamen bakoitzak berarekin batera badaramatsalako balio batzuk. Eta errefuxiatuen eta giza eskubideen zaintza eta migrazio politika aurrerakoiak egitea eta hori guztia ez dator bat nire ustez Europa ireki eta giza eskubideen zaintzaile paper horrekin. Orduan, orain zer gertatuko da asunto honekin, errefuxiatuen kontuarekin, ze iristen jarraituko dute, ez? Bueno, azken aldi honetan, esan zigutenez, Lesbosera ez da apenas errefuxiaturik iristen, hor dauden kopuruak nahiko estabilizatuta daude, eta beraz, momentu honetan badaude bi behar, lehen aipatu dizut, ez? Orokorragoa edo izango litzakena, momentu honetan horrera ez bada, beste toki batera hasiko dira iristen, Afrikan, Asian ez dakinon, gerrak edo emergentziazko zirkustantziak ematen direlako, hori gertatuko da etorkizunean beti, mundua dagoen bitartean, horrela dagoen bitartean, ez? Eta beraz, migrazio politikak mahai gainean jarri behar dira, eta hori adostu nola egiten den giza eskubideak babestuaz eta errefuxiatuen eskubide horiek babestuaz, ez? Baina gero bestetik badugu urgentzia bat, eta da, hain zuzen Lesbosen eta Egeoko beste irla batzuetan, hor, hotspot kanpaleku horietan dauden pertsonen egoera konpontzea. Beraz, Lesbos, Kios eta beste pare bat kanpaleku omen daude hor Egeoko irletan antzeko egoeratan beharko luketenak konponbide azkar bat. Eta momentu honetan konponbidea da jende hori ahalik eta azkarren birkokatzea Europar Batasuneko estatu desberdinetan. Horretan saiatuko zarete, ez, Europatik? Bai, hori da etengabe eskatzen ari garena. Eta behintzat, hor arazo fokalizatuta dauden arazo horiei dagokien konponbidea momentu honetan hori da. Errefuxiatu horiek ez dira iritsi horreraino bertan geratzeko, beraiek heldu nahi dute Europara eta batzuk Alemanira, beste batzuk ez dakinora, familiarrekin elkartzeko edo beraiek gogoko duten estatuetara heltzeko. Eta orduan hori erraztu egin behar zaila. Asilo eskaera horiek ahalik eta azkarren prozesatu eta gero ziurtatzea pertsona horiek behin estatu horietara iritsiko direnean behar bezalako integrazio politiken sujeto izango direla. Hori da bigarren partea, ez? Errefuxiatu askok lortu egin dute beste estatu batzuetara iristea urtetan zehar, baina gero ematen ari den egoera da, hainbat estatutan, pobrezia itzelezko poltsa batzuk hasten direla zabaltzen jende horrekin. Ez da aski jendeari Europara sartzen ustea, gauza handi izango litzateke hasteko, baina bigarrenik jende horri dagokion arreta eman egin behar zaio, bai osasun, hezkuntza aldetik, edo behintzat, nik uste dut hori dela ez ikuspegi humanitario batetik bakarrik, baizik eta Afrikako eta Asiako herriekin daukagun zor historiko bat, ez? Batzuk eta eskuak botatzen dituzte burura esaten, baina jende hau ezin dugu hartu, pentsatu egin behar dugu jende honek guztiak bizi dituen egoerak, gerrak, goseteak eta barrikuak, Europako estatuek eta Europak orokorrean, Europarrek bi kontinente horietan nagusiki, Asian eta Afrikan hamarkadatan eraman ditugun politika kolorizatzaile eta imperialisten ondorio direla, ez? Eta batzuetan pentsatu beharko genuke segurazki urtetan eta mendetan, eta hortan ere euskaldunok ez euskaldun bezala, baina bai espainol espedizionarioekin batera urtetan lapurtu egin dieguna agian bueltatzeko, modu batez edo bestez bueltatzeko garaia ere iritsi zaigula. Eta aipatu duzuna, orain hemen ez, koronavirusaren guztionekin dugun krisiarekin eta krisi ekonomikoarekin egingarria dela iruditzen zaizu? Esan nahi dut hezkuntza, osasuna baita ere? Nik uste dut baietz, azken finean Europak ikuspegi batetik begiratzen badugu, Europak momentu honetan, gu kritikoa gara egin denarekin, baina Europak mobilizatu egin ditu, funts Europarrak
COVID-19ak gehien kaltetutako estaduak eta bertako langileak eta zerbitzu sozialak eta osasun zerbitzuak eta bar babesteko, ez? Eta esfortzu horren baitan sartu egin behar da, nire ustez, errefuxiatuak behar bezala atenditzeko behar hori. Ez gaude beste jendetaz hitz egiten, batzutan arazo importantea da jakina, baina erreparatzen badigu estadistikei, Europara sartu nahian iristen pertsonak urtean milaka batzuk dira. Eta orduan nik uste dut Europa potentzia ekonomiko bat da hori eta gehiago egiteko kapazitatea baduena. Azken finean, jokoan daukagu ere, zenolako Europa esaten dizun bezala nahi dugun eraiki. Europa, arresi Europa, gotorlekua den Europa bat, Europa txuria, Europa kristaua, hori asko dago ere bai jokoan afera honetan, edo benetan Europa ireki bat, Europa interkultural bat, munduko kulturak eta pertsonak hartzen dituen Europa bat, eta nik desde luego oso garbi daukat bigarrenen aldeko apostu nabarmena. Orduan orain baduzu nahikoa lan ere, esan duzun itun honekin. Bai, eta borroka handia etorriko da, hor aipatzen dizkizun printzipio horiek islatzen edo barne biltzen dituzten alderdien arteko talkak emango direlako parlamentuan. Europar Komisioak migrazio itun berria bidaliko du parlamentura, eta beraz bertan egongo da prozedura bat, denboran zabalduko dena, eta azkenean finkatuko dituena migrazio paktu horrek ze etorkizun daukan. Orain arte oso mezu kontraesankorrak jasotzen ari dira Europar Komisiotik. Aurrekoan von der Leyenek esaten zuen ez dugu Moria berririk nahi, baina gero beste komisario batek esan zuen Karatepe kanpaleku berria, kanpaleku itxi bat izango zela. Ez daude gauzak batere garbi eta erakusten du nire ustez Europar Komisioaren baitan irizpide eta iritzi kontrajarriak badaudela honi dagokionean. Baina denbora bukatzen ari da eta ostegunean dute aurkezpena eta behintzat hor ikusiko dugu zein den mahai gaineratu egiten den proposamena. Orduan ezin da jakin, momentuz itxaron beharko. Bai, itxaron beharko eta, printzipioz azpimarratzea oraingo ereduaren porrota hor dagoela, horrek irauterik ez daukala eta eredu berriak horren guztiaren zuzenketa ekarri beharko lukela. Behin itun hau kaleratzen denean eta agian etor zaitezke berriz komentatzera? Bai, eta komentatuko dugu, ze gauzak jarri diren mahai gainean, horrek gure ustez realitateari erantzuten dion ala ez, eta behintzat ze irten bide planteatu daiteke, bai, zalantzarik gabe. Ez dakit zerbait gehiago duzun gehitzeko, ala... Ez, agian elkarrezketa horretik ari ginen komentatzen, Moriako sutea gertatu eta hasierako 2 egunetan ikusi genuela milaka jende kaletik lo egiteko tokirik gabe, jatekorik gabe hori guztia. Egoera horrek modu batean edo bestean jarraitzen du, oraindik ere milaka batzuk ez daude inongo kanpotan, kanpoak baldintza horietan irekitzen ari dira, kanpaleku horiek. Eta, ez dezagon bistatik galdu, medioetatik desagertzen badira ere horrelako egoerak, benetan lazgarriak dira. Hemendik bi ordutara, abioian 2 ordutara dauden errealitateak dira, eta bertan zaudenean pentsatzea baduzu ere bazaudela Yemenen edo Sudango hegoaldean adibidez, ez, hori Europar Batasunean gertatzen ari da, eta hori ordaintzen ari da gure diruarekin, gure zergekin, gure izenean egiten ari zaie hori guztia datorren jende uholde horri, eta hori nire ustez arreta jarri behar dugu onartezina delako. Dirudi batzutan ahazten zaigula, ez? Bai, bizi gaitezke batzutan, ez? Desgraziak ikuste ditugu biegunez teleberrian, eta gero, igual autodefentsa mekanismo baten ondorioz ahaztu nahi ditugu horrekin luzaroan bizitzerik igual ez dagoelako, ez? Baina, bitartean sufrimendu asko dago tartean eta horrekin amaitu behar dago. Mila esker, Fernando, etortzagatik kontatzera zer ikusi duzunan eta nola bizi izan duzuna, eta badakizu hurrengoan kontatuko diguzu, itunaren inguruan. Oso ondo, nahi duzuen arte. Mila esker.
Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Marcela eta Iker nupeko ikasleak ditugu orain hemen gurekin platoan. Kaixo, Bikote? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Bueno, zuek nupeko ikasleak zarete, baina gero bakoitza erakunde desberdin baten izenean datu ere? Bai, ni Iker naiz eta ikasle abertzaleak izenean etortzen naiz. Eta ni Marcela eta UIB-ko militante bezala nator. UIB iaz EH1 eta NUPen sortu zen tresna organizatibo berri bat izan zen. Helburu duena batez ere uniko langile sektore ezberdinen indarrak batzea, bai ikasleak edota garbitzaileak adibidez, ulertzen dugulako indarrak batuz gure interesak hobeto defendatuko ditugula eta lorpen gehiago izango ditugula. Eta biharko Iruñean manifestazio bat antolatu duzu, berez ikasle abertzaleak deitu du, ez? Eta zuek UIB atxikitu da, bai. Atxikitu zarete. Eta zergatik erabaki duzu manifestazio antolatzea? Bai, manifestazioa aurreko kurtso bukaeran abiarazi genuen dinamikaren baitan kokatzen dugu. Dinamika hau konfinamendu garaian abiarazi genuen. Hola orokorrean ondorioak ez ditzara langile klaseak ordaindu eta ikasle langileok ez ditzagun ordaindu badauka oinarri bezala. Ikusten genuelako konfinamenduan koronavirusa sortutako egoera dela eta hainbat borroka abiaraztu behar zirela bereziki ikasle langileon baldintzen hobekuntzen alde. Hortaz, ikusten genuen baita ere koronavirusaren testuinguruan baliatzen ari zela jada hezkuntza esparruan ematen ari ziren hainbat erreforma gauzatzeko, hala nola kontrol sozialaren areagotzea edo neurri disiplinarioen handipen bat. Hortaz, dinamika horren baitan, bai ikastetxe, unibertsitate edo lanbide heziketan hainbat borroka prozesua abiarazi genituen eta aurtengo kurtsoan egoera ez dela aldatu somatu dugu. Osasun berme batzuk oraindik osasun neurriak ez direla bermatzen eta horien aurrean fase mobilizatorio eta baita ere aurreko kurtsoko dinamikaren jarraipena egitea adostu genuen ikasle abertzaleaken eta horren baitan baita ere ikasle langileon baldintzen hobekuntzen alde fase mobilizatorio bat abiarazi dugu Hego Euskal Herrian. Eta orain momentu honetan ez ikasturtea hasi berri dela, nolakoa da ikasleen egoera momentu honetan? Bai, orokorrean nahiko ziurgabetasun egoera batean aurkitzen gara ikasleok. Bai, kurtsoa jada hasi da eta ikusten ari gara osasun neurriak ez direla bermatzen. Adibidez, Iruñerriko zenbait ikastetxetan erratibak baino ikasle gehiago daude klaseetan edo ispilu klaseak ez direla bermatzen erratibo horiek jaitsi ahal izateko. Gainera, ikusten dugu ziurgabetasun egoera honek handitzen duela pixkanaka eta hemendik hilabete batera ez dakigula oraindik ikastetxetan jarrituko dugun o ja etxean jarrituko dugun ikasten. Orduan aldaketa asko ez, somatuko zenituzten? Bai, aldaketa asko somatu dugu. Orokorrean ikusten dugu aldaketa hauek ez direla ikasle baldintzen hobekuntza bat izatera bideratu, orduan nahiko kezkatuta gaude ikasleok zentzu honetan. Zeintzuk izango lirateke gabeziarik handienak somatu dituzuenak orain ikasgeletara itzultzean? Bai, somatu dugun gabezia handiena bada orokorrean hezkuntza departamentuak edo unibertsitateko rektora dutzak itzulera planak egiterakoan ikasleok ez gaituztela sujetu politiko gisa aitortzen eta hortaz gu hezkuntza prozesuko protagonista garen heinean ez dute ez gure nahia, gure beharra kontuan hartu itzulera planak egiterako orduan eta bigarren plano batean utzi gaituztela eta beti egiten bezala ikasleok infantilizatu gaituzte iritzi bat ez dugula pentsatzen edo zer esan ez dugula ustez.
Guzti honengatik ez, suposatzen dut izango dela biharko deialdia. Eta manifestazio honetarako ze lelo aukeratu duzu? Ikerrek esan duen bezala, ondorioak ez dira langile klaseak ordaindu da leloa, eta arrazoi, lelo hori aukeratzen arrazoia Ikerrek bota duen guztia. Eta zein izango litzateke helburua biharko manifestazioaren? Maniaren konkretuaren helburua, lehenik eta behin salatzea COVID-19ak langile klasearen egoeraren okertze batera eraman duela, eta gero bestalde batetik gerotako ditudan aldarriak laboizetara zabaltzea. Eta zeintzuk dira zuen aldarrikapen? Lehenik eta behin iak 3 aldarrien programa bat aurkeztu zuen. Lehenengo aldarria ikasle langile hezkuntzara sarbidea bermatzea da, ze ikasle askok erabaki behar izan dute lana edo ikasketen artean, ze bai izan familiaren egoera ekonomikoak eskatzen zuelako edota COVID-ak eragin dituelako ordu aldaketa pila bat eta ezin dituztelako bila konpatibilizatu. Eta gero gainera egoera honetan familia askok ezin izan dituzte matrikulak edo materialak ordaindu. Gero, bigarren aldarria hezkuntza modalitate telematikoak sortu dituen eta sortzen dituen arazoak ikasleon ikasketa prozesua ez oztopatzea. Izan ere denok ez dugu internet konexio on bat edota ordenagailu bakarra daukagu etxean. Eta azkenik eta 3. puntu bezala, izango litzateke ikasleon lan politikoa egitea bermatzea. Ze batez ere orain lehen arazoak egin dituen orain gehiago lan sindikala egiteko, kontzentrazioak egiteko edota sikiera gure arteko bilerak egin ahal izateko. Eta egiten dituzuen aldarrikapen hauek nori daude zuzenduak? Batez ere ikastetxe eta zentro bakoitzeko zuzendaritzari, bai eta NUPeko rektorautzari ere eta hezkuntza departamentuari. Gero, aipatu gabe utzi ditut, UIBek ere egin dituela hainbat aldarri, 12 puntuko programa bat aurkeztu du, eta besteak beste beken hobetzea eta tasak merketzea, esan bezala baliabide teknologikoak ez dituzten ikasleei baliabideak iristen zaizkiela bermatu, edota ikasleon aurkako kontrol soziala hori ez ezartzea, edota adibidez seguratek kanpusetan dituzten jarrera oldarkorrak baretzea edo ez izatea jarrera. Orduan puntu gehiago ditu dituzuen. Eta nonbait irakur daitezke edo ikus daitezke guztiak? Bai, zabaldu ditugu sare sozialetan, bai iako 3 puntuak eta bai UIBeko 12 beste puntu gehiago. Orduan, biharko manifestazioa nondik abiatuko da eta zer dutan zein izango da pixka bat ibilbidean? Manifestazioa hasiko da 12etan Foruen plazatik eta bukatuko da Nupeko liburutegi plazan. Eta horren aurretik abiatuko dira zutabeak bai ikastetxe auzoetatik eta lanbide heziketatik ere eta Nupetik. Eta nora animatuko zenukete parte hartzera manifestazioan? Ikasleria guztia, bai bigarren hezkuntza, bai lanbide heziketak, bai Nupeko ikasleak ere, eta azken finean gure aldarrekin ados dagoen edo bat egiten duen edo nor. Eta zergatik uste duzu garrantzitsua dela manifestazio hau egitea eta jendeak parte hartzea? Uste dugulako inoiz baino garrantzitsuagoa dela dugun egoera salatzea. Ikasleon indarrak batzea bai ikastetxeetan eta bai unietan oso baldintza okerretan gaudelako eta urtero okertzen doazelako eta uste dugulako ordua dela borrokan jarraitzeko eta gure eskariak zabaltzeko. Eta nolakoa ikusten duzue etorkizuna pixka bat ez? Egoera guzti honekin birusarena eta guztia, nola ikusten duzue bezakita ikasturte hau zer gertatuko da? Eta gero hizkuntzarekin ere ez, orokorrean? Ikerrek esan duen moduan, ez dakigu oso ongi zein izango den gure etorkizuna epe motz batean. Ez dakigu datorren astean etxean egon beharko garen
ordenagailuz jarraitzen klase guztiak, edo kurtsoa presentzial, edo modalitate mistoan bukatuko dugun. Dakigun gauza bakarra da gure aldarriak onartu arte eta egoera aldatu arte, osasun bermeak bete arte edo bermatu arte borrokan jarraituko dugula, kalera aterako garela eta hori aurrean izango gaituztela. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, aipatu gabe, ala mezuren bat bidali nahiko zenuketen, zerbait azpimarratu? Animatzea orokorrean, bai ikasleriari, bai Marcelak esan duen moduan, bihar mobilizazio jendetsu bat egitera, gure aldarriak bete daitezen eta borrokan jarraitzeko. Mila esker, bikote hona etortzeagatik. Zuei. Mila esker. Zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso! Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu hona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Errepasatu dezagun aste hontako agenda. Iraila osoan zehar eta Exponifen barnean Flavita bananaren erakusketa egonen da ikusgai Baluarten musutruk. Gainera, urriaren 4 arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. 13 erakusketa, 9 egileren bisita, 4 tailer, 2 masterclass, liburuen sinadurak eta bar. Jarduera guztiak doainek izango dira, baina lehenagotik online izen ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, Orgiko basoan, 2. ipuin kontalari jaialdia ospatzen ari dira, urriaren 17 arte asteburuero. Lehenagotik erreserbatzea beharrezkoa da, eta aste honetan, ostiralean Jaione Urtasun eta Xabier Flamarike ariko dira arratsaldeko 6etan eta larunbatean ordu berean Anje Dualdek kontzertua eskainiko du. Gaur, bestalde, asteazkena arratsaldeko 5etan Barainaingo liburutegian aurrentzako ipuin kontaketa izanen da euskaraz eta gaztelaniaz Izaskun Mujikaren eskutik. Ostiralean, Sarasateando kontzertua egonen da Atarrabiako kulturetxean arratsaldeko 8etan
eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Ostiralean ere, baina arratsaldeko 8:30 jama gutxin, La Pamplonesa kalean zikloaren barne kontzertua egonen da doainik. Igandean, Irantzuko monastegian, baso magikoa jarduera egonen da familientzat goizeko 10:30 eta 7 euroren truke. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Juan Carlos Pikabea eta Teresa Lafraguaren erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Ongi izan eta bihar arte. Bueno, ni Juan Carlos Pikabea naiz, lesakarra, margolaria, nire lan eta ofizio hau da. Eta, aurten koronavirus dela eta ez dut etxean erakusketarik zabaldu, baina, aukera izan dut Bertizko jauregian horretan erakusketa bat egiteko. Ez dakit, hori beharra bat izaten da, beharra hori hasi nahian. Kuriosidade berezia, hasieran nire kabuz, eta gero, aukerak izan du nituen bai beharko eskolan eta ordu libre horietan, margolari batekin kontaktuan izateko, eta horrekin pixko bat ofizioaren lemizko urratsak eman ditu. Artistaren estiloa ez dakit, impresionista gorokorki. Eurek zuten helburua ez argia eta kolorearen bidez mezu bat ematea. Ez dakit, igual, pintzelara askeagoa eta gero kolore aldetikan ere igual emaitza intensoagoak eta gero bereziki kuadro ertain edo txikiatikan kuadro handiatara pasatu nintzela eta hor bertze lurralde bat ukitzen duzu. Langile indizera goiztean beretzik aldin hasitzen naiz margotzen ordu bat arte eta gero bazkaldu ondun hirutan dola hasitzen naiz eta 8 arte dola. Ea egunero.
ikusten duzu paretan kontrakuadroak, eta gero denbora baten burun igual ikusten duzu nondik gero jo behar duzun, eta, bueno, erronka bat, kuadro bat, erronka bat da. Orduan, erronka hori gainditzea eta zu gustura gelditzea beste emaitza bat da. Bakizu, denak orain kuadro handiakin ari naiz, eta orduan saiatzen naiz bereziki leku egokiak eta bereziak gai potenteak ateratzeko, eta bertze aldetikan hor pixko bat nekatzen zerelikan, ukitzen ditut bertze gauzak edo retratoak edo hor bertizan dituten gai horik, ez, inauteritakoa eta gure usadio horik ere bai. Bueno, hemen krisisa dago eta hori ezina da, baina bueno, holako garaitan ere filtroa bazala sortzen da eta landu behar duzu emaitza ahalik eta hobeanak ateratzen. Bueno, ez dakit, ni ez naiz munduan zehar asko ibiltzen, baina, bueno, pentsatzen dut, bueno, artea gaur guk lantzen dugun bazala aspaldi hila zegoela, baina, bueno, hainikan ere badu bere ikuslegoa, ez? Adibidez, impresionistaren erakusketak antolatzen diren leku guzitan gainezka egiten dire. Bueno, zerbait nahi du ez, gauz horrek. Bai, bueno, bertze gauzaren bazala, segun ze ematiko gauz zeren, ez? Lan asko egin behar da eta emaitza honak lortu. Gaur egun pentsatzen dut gu hasi ginen garaiatik hemen okerrago dela. Zertaz, kulturetxeak zabaldu dira eskin guzitan, baina kulturetxe horik ez dute dinamikarik erakusketak egiteko. Orduan, hori arduratzen duten jendeak iresten dute presupuestoa eta gaineko gozteko gutxi gelditzen da artea munduan. Eta, bueno, hori zailtasun handia da, gero bankoetxeak ere egiten zituzten garai batean erakusketak, baina ez dute egiten, eta, bueno, gero gelditzen da, Irun ingurua, eta hor ere, ez dakit, segun nor dagoen, utzitzen zaitut egitea edo ez, eta, bueno, lanean segitu behar da, alik ere. Momentu honetan, Bertizko jauregian, hor bi erakusketa dire, eta bat nerea, eta hor, Piribusen buruan antolatu erakusketa, Piribus etorri zen Pirineoko erakusketa ibiltari batean, eta, bueno, haren barruan nire lanak jarri nitu, mendiko usadioak eta
dantzariak eta inauteriak eta holako gauzak. Aurra nintzenean hasi nintzen, gogoko nuen arkatzekin margotzea. A mí me gustaba mucho pintar con lápices. Garai haretan ez zeuden akuarelak eskoletan, baina 12 urte nituenean etxekoi eskatu nien oleo pinturak. Egia erran ez jakiteagatik eskatu nituen, zeren paisai bat margotzeko eskatu nituen jakin gabe nahazten. Kolore berdeak oso ilunak edo berdin-urdinak. Neuk sentitzen nuen arabera egiten nuen. Eta gogoratzen naiz nire aita jende askorekin etortzen zela erakusteko ze kuadro egina nuen, eta ni lotsatzen nintzen. Armairu goian gordetzen nituen eta gero galdetzen zidaten non dago margotu duzun kuadroa. Gero alde batera utzi nuen, pentsatuz ez zela niretako. 20 urterekin berriro hasi nintzen eta orduan esperientziak izanez eta margotzeko estiloekin hasi nintzen abstrakto ez ziren gauzak egiten, paisaiak aurpegiak ere egiten dituen, baina neri gehien gustatzen zaitena, collage eta abstrakta dira. Bait ere margotzen ditut paisaiak eta figurak. Que también pinto paisajes o pinto figuras, ¿no? Hortik aurrera asko disfrutatu dut margotzen, egunerokotasunean oso garrantzitsua da niretzat. Santxotena Parkeko museoan gaude. 17 urte ditugu artearen ibilbidearekin. Hau oso garrantzitsua da Baztanen. Margolari asko gara eta urtean zehar egin ditugun lanak erakusteko oso ongi dago. Batzuk erakusten dute Elizondon, Arizkunenean, aretoetan edo etxe bizitza pribatuetan. Bisitari aholkatzen diet ibilbide hau, uste dut garrantzitsua dela. Aurten atzera begirada islatu nahi izan dut azken 17 urte hauena, zeren ibilbide honekin 17 urte daramatzago. Urte bakoitzari urte bat dagokio, 2003an hasi eta 2020an bukatu arte. Hemos empezado en el 2003 y hemos finalizado en el 2020.
Aurtengo kuadroa COVID-19 eskaini diot eta kuadro honetan gizarteari omenaldi bat egin nahi izan dut. Garai zaila hauetan bakoitza jarri du bere partetik, adinekoak zaintzen, telefonoz deitzen, osasun langilei laguntzen, orokorrean denak merezi dute omenaldia. Denei eskertu behar zaie. Ez dut sektore bat bereziki omentzen, zeren denak jarri dugu gure partetik, eta horretan jarraitu behar dugu, erraten diguten aholkoa jarraituz. Hau izango zen kuadroa. Zeru urdina zeren konfinamendu osoan, zeru urdina izan da nagusi, nik pentsatzen nuen Mediterraneo nengoela. Gero daukagu birusa bera, ikusten ari gara etengabe albistetan. Lehen zatia erietxea da eta badaki gordina dela hodi bat jartzea. Baina egitan gogorra izan da hau momentu zaila bizi izan dituztenentzat. Eta zoritxarrez ezin izango dute ezer kontatu, ni orain egiten ari naizena. Y los que, por desgracia, no han llegado a comentarlo como estoy yo haciéndolo ahora. Yo, verdaderamente, es un cuadro... Kuadro honetan ilusioa islatu nahi izan dut, animo helarazi gizarte osoari, eta aurrera egiten jarraitu dezagun. Horretarako jarri ditut indarrekin bi hanka, ospitaletik irtetzen dira bizitzera, egunerokoak egitera, hori da itxaropena. Hemen dauzkagu etxe bizitzak, denak ezagutu ditugu lagundu duten jendea, musikarekin, abesten, bakoitza bere erara. Hemen egin dut pentagrama, horrek musika isladatzen du, dena musika baita, ontzien zarata ere musika da. Denak ezagutzen ditugu konfinatuta egon direnak etxe barruan, egoera zailean eta gu landa eremuan egon garenak. En una vivienda, muy duro, muy difícil, y hay quienes hemos estado en el mundo rural. Landa eremuetan espazioak zabala dira, naiz eta konfinatua egon, baduzu lur zatitxo bat irtetzeko eta arnasteko. Bertze erako bizitza da. Denak ezagutu ditugu eskularruak, maskarilla jarri behar izan ditugu eta erabiltzen jarraitu behar dugu. Umeak etxeetan hortzadarrak margotzen. Edabideen papera garrantzitsua. Helaraziko beharko ziguten itxaropena ere. Momentu zailak helarazi behar dira, baina itxaropena ere eta ilusioa ere transmititu behar dira, ez beti kontu txarrekin. Hemen egunkari bat jartzen duena solidaridad anonima, osasun langile batzuk eskerrak ematen. Eskerrak emateko garaiak izan ziren, ilusioa isladatu nahi izan dut, naiz eta ikusentzunezko edabideak izan, komunikabide guztiak gogoan izan ditut. Albistei jarraipen ematen askotan, toki arriskutsutan sartuz, albisteko gorrak emanez, baina hemendik adirazi nahi diet, edabidei ilusio ere transmititu behar dela. Hau izan da nire kuadroa, gizarte osoari omenaldi egin nahi izan dut. Denek gure aldetik jartzen badugu, COVID-a aterako gara eta hobekiago eramanen dugu.